Biratu eta simetria tresnak. Pues hemen daukazue, eraldatu, aldatu kutsa tresna horretan, daukazue mugitu, biratu, tamainaz aldatu, simetria, oraingo honetan, biratu eta simetria, pizkanaka. Ordan aukeratzen dut nahi dudan elementua, eta esango diot biratu nahi dudala. Zehaztu rotazio zentroa. Zein punturen inguruan mugituko den dana, imaginatu. Rotazio zentroa izan daiteke edozein, batzutan berdin zaigu, baina batzutan nahi dugu puntu zehatz bat izatea. Imaginatu nahi dudala, ordan aktibatzen dut zer, elkarrunea. Klik egiten dute orain. Zehaztu referentzia puntu bat, nondik nora joango da. Kasu honetan hemendik nahi dute hemendik, ona joatea. Baina gero klik egitean azkenean galdetzen digu, beti. Klik emango diot eta zer esaten du orain. Agertzen zaigu, zer egingo dugun, angeluan kasu honetan 80 da, baina imaginatu 80 nahi dudan bakarrik. Ordan, nahiz eta nik esan hemendik ona, horiek ziren graduak, hori zen norabidea. Orduan, angelua izan daiteke hori, eta egin daiteke originala borratuko da, osake mugitzen daude, baina igual nahi dugu kopia bat, edo egon nahi dugu 6 kopia. Kasu honetan, borratuko da, mugitu nahi dut. Egingo dut horrela, eta 80. Berdina egingo dut orain, zuek ikusteko kopiekin. Lehen geldoago egingo dut. Imaginatu, tresna, aukeratzen dut, aukeratu zer nahi duzun, igual aldrebez beto. Lehenengo aukeratu, biratu. Errotazio zentroa zehaztu. Nondik nora nahi duzu, hemendik ona nahi dut. Baina zer nahi duzu, 30 gradu, baina orain nahi ditut, 6 kopia. Eta egiten dizkit 6 kopia. Hori alde batetik, eta orain simetriarekin gauza bera, simetrikoki, igual nahi dugu, jo que se, imaginatu, daukagula, edo zein gauza, simetrikoa nahi dudala, zer daukat aktibatuta, 2 puntu, hau nahi dut, hemendik, hau da, eta gero, imaginatu hau nahi dut, simetrikoa nahi dudala. Aukeratzen dut elementua, simetria. Izpilua esaten du, baina simetria. Eta zehaztu, simetria ardatza edo, segunetan ora mugitu nahi dugun. Zer egin nahi dugu, hemendik bikoiztu ona, tximeleta bat bezala, edo hau izango da ardatza eta hemendik gora egingo du, kasu honetan tximeleta bat bezala, esango diot, hemendik zein den simetria ardatz horren puntuak, hau lehenengoa eta bigarrena, ja egiten dit aurre ikuspen bat, simulazio bat bezala. Klik emango diot, eta horren gauza bera esango dit, zer nahi duzu, mugitu edo kopia. Ordan, kasu honetan kopia nahi dut. Ordan, ja baditut hor, bi gauza. Batzutan oso ondo dago, zaudetela hemen figura simetriko bat egiten, eta bi aldiz egitea dana, zertarako lan aurreztu eta simetria erabili.